Ziur nago noizbait pentsatu duzula. Zergaitik balio du bilete batek balio duena? Hau da, nork erabaki du 5, 10 edo 20 euroko bileteak egotea, eta ez 15 euro edo 30 euroko bileteak adibidez, eta itzoin. Zergaitik ez 3 euroko txanpona bat? Ondo egongo litzateke, ez da? Ba, kontua da guzti hori Europako banku zentralak erabakitzen duela. Bai, haien lana da zein bilete egon behar diren aztertzea, nolako itxura izan behar duten eta nola sentitzen diren. Eta ez da diseinu polita bakarrik, xehetasun asko dituzte seguruak izateko eta faltsifikatzeko zailak izan daitezen. Adibidez, nabaritu duzu zilar koloreko banda bileteetan edo zenbaki handiak erliebean? Guzti horrek bereizten laguntzen du, baita ukitzean ere. Mikrotestuak, tinta bereziak eta kolorez aldatzen diren zenbakiak ere badaude. Bilete batek paper bat besterik ez dirudi, baina egia esan teknologiaz eta erabakiz beteta dago.